Ardoa erakargarri hona izan daiteke turista eskorentzat. Nafarroan dagoeneko aurtengo maatz bilketa bukatu dute eta esken hilabeteetako eguraldia oso lagungarria izan ez denarren, maaz dizainek ekoizpena ona izan dela diote. Udan hotza indu, uda, uda eskenean beroa, bueno, baina eskenean bueno, e, onak daude eta bueno, ja bukatu da eta ya, no, upategean. Uda bukaera eta udazken hasieran egindako beroeka asko lagundu dute asken unean mahatza heltzen eta kolorea eta lurriñako betzen. Horri esker Nafarroa jatorri izendapenaren baitan dauden amaika mila eta irureun hektariatan, aurten irurogeita ma milioi kilomatz baino gehiago bildu dituzte, azken bi urteetako ustarik onena lortuz. Ha habido un incremento en cuanto a producción con respecto al año pasado y hace dos años. Batu den euneko laro geita matz beltza izan da eta beste guztia zuria. Ekoizpenak euneko sortzi egindu gora eta kalitateak ere obera eginduela diotea dituek. Beraz, badirudi aurten lagun artean topa egiteko Estire la falta con afarro a